Izarkom irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat da, herritarra, azken finean guk eskaintzen duguna da telekomunikazio zerbitzuak, bai telefonia eta bai interneta. Eta gure azkenean helburua da buru jabetza. Guk konsideratzen dugu, bai telekomunikazioak, bai telefonia, interneta eta bar, guk gizarte moduan kudeatu behar ditugula, eta gure proposamen izan da, gizartetik abiatuta, guk geu kudeatzea zerbitzu hauek. Goiener energia transizioan agente aktibo bat izateko sortu da, eta egin duguna baita ere alternatiba bat sortu, gaur egun oinarrizkoa den baliabide bat, energia, komunikazio sarek bezala, nolabait kudeaketa komun bat eta espekulaziorako erabiltzen ez den sistema baten. Kaixo lagun, ahotsak behar zaitu. Egin posible herri kazetaritza bazkide eginez. Proiektu hau herritarra den neurrian, nahiko genuke alik eta jende gehiena gure proiektura batzera. Zergatik, guk egiten baldin badugu buru jabetzari buruz, iruditzen zaigu hori praktikan jarri behar dela. Azken finean, denok nahi baldin badugu, edo nahiago baldin badugu gure dirua, enpresa transnazionala handi eman ordez, gure diruak bertako enpresa eta herrigintzan inbertitzen duten enpresei eman, koherentziaz, logiko izango litzateke gure proiektuan parte hartzea. Eta iruditzen zaigu Goiener eta Izarkon bezalako ekimenak alternatiba errealak diela benetan jabetzeko gure konsumoakin, kasu hontan, ze motatako proiektuk eta gure indarra non jartzen dugun hausnartzeko. Inaugurazio egunan, egoitza berri batena, ilusioa aldasuma. Izarkon eta Goiener batuz, lantokia bai txukuna, baina beste bat omen daukaten, kasapako ezaguna.